Kaixo arratsaldeon, ongi etorri ikusentzule guztioi. Hemen gaituzue gaurko hontan irailak 26 Agoitzen final handi hontan. Udara CaixaBankeko bigarren edizioa izan dugu. Udara honetan herriz herri ibili gara. Uztailaren 25ean Garesen hasi zen txapelketa hau eta gaur irailak 26 esan bezala Agoitzen final handira iritsi gara gaurko honetan. Jada lau pilotariak beroketa lanetan ia bukaeran behar dute, aspaldi hasi ziren beroketatan. Eta gaurko protagonistak hauetxek izan dira txapelketa honetan bi bikote onenak. Udara CaixaBank bigarrengo edizio honetan. Ligaxka osoa bukatuta, Ruiz de Infante eta Galeano Gorriz. Partida guztiak irabazita beraie dire, gaurko favorito esan daitekena, eta urdinez Iturriaga eta Ruiz de Larramendi Mujika, maite, bi bikoteak jada berotuta prest epailarekin batera, aurkezpenerako zain ditugu jada. Eta gaurko honetan nire onduan Maili Barrokal. Atxaldeo Maili. Atxaldeo Oiana. Bueno, ze partida, bueno, egon bizkat, aurkezpena egingo dugu zuzenean. Jaietan murgilduta gaude hemen Samielek diela alta. Musika itzalita, guantxe aurkezpena egingo dugu frontoien batea. Arratsaldeon deizuela guztioi. Gaur Agoizen Udara CaixaBank bigarrengo edizio honetako final handira iritsi gara. Jada bi bikoteak prest aurkezpenean, Gorriz, Ruiz de Infante eta Galeano, urdinez Iturriaga eta Mujika. Epaileranetan Carlos Uriz, txapak, urdin. Sorte honeskak eta honenak irabaz dezala. Animo! Beno, hemetxe, eduzu da aurkezpena egin ondoren, esan bezala gaur nire ondoan Maili Dodara nire ondoan, laguntzaile. Eta esan bezala, finala handia Maili, finala izaten dira. Aurretik erreferentziatzat Agoizen bertan jokatu zuten bi bikotek alkarren aurka. Ligaxkan, orduan gorriak izan ziren garaile, alde handi gabe, baina garaia izan ziren. Baina denboratxoa pasata dago, beste egun bada, eta uda bete-betean sekulako beroak jokau zan. Eta gaurko hontan finala izaki eta beste egun bat, zen nola ikustezu final hau? Bueno, atxaldeon Oiana, final borrokatu ikusten du, bi bikote honenak heldu dira finalera. Eta zu esan duzu moduan, hau zen jokatu zen ligaskako partida. Eta, bueno, oin finala da, eta azkenean finala desberdinak izaten dira, eta, bueno, aber zeinek irabazten da ben. Sakea hierak izan du aurreneko sake hori. Eta orain pilote handi du. Hiera hor da, atzerantz. Luze azpitik Ainoak. Atzera Leirek. Bastartuz, karri Maitek. Ainoa jokoa sartuko da, moztu txukora, zain dugu karri hierak. Ainoa gaukera ezkerrez. Galeanok dejada atzera hierak.
Leirek atzetik, eraman. Moztu Maitek luze, Ainhoak atzera. Gainera etorri zaio, baina hor da Maitek bazartuz. Bazartu entzaion Leirere, aukera Ierak, atzera hor da Leire atzeraka, ekarri bueltan, Ierak aukera, luze azpitik, jaso Leire. Bazartu entzaio Maitei, ekarri, Ainhoa jokuen, bizi atzea, zain dao Maite, ekarri. Leire berriz, atzera. Maite eskubiz, bildu ondo. Bi atzelariak tikitaka atzea, Ainhoa sartukoa, Zabalea luze, eta hor Iera iritsi da, baina ez du eskun ondo sartu eta bera juntzaio. Bai, bueno, lehenengo tantoa behotzeko ondo etorri zaie lau pilotaiei, eta bueno, horre Ainhoak Zabalea moztu eta nik uste dut Iera azkenengo momentuan ez da bela eskuan ondo sartu pelota hori. Bai, botia pixkat tira indiola Mateu azpitik. Eta bera juntzaio, bat eta utxekoa gorrien alde. Eta bueno, aurreneko tanto hau, luzie, ondo etortzea hau pilota kada batzuk sartzeko partidun beti ondo etortzie aurreneko tanto hauek. Eta bueno, lau pilotarik bintzat pelota pixkat egin due. Eta ja, bigarren tanto honekin nola jarraitzen duten. Ainhoa sakera, luze. Maitek erantzun, Ainhoa berriz sartukoa, bizi dejada, ekarri Ierak baztartik, txapagainak ozta, ekarri Ierak, hor da Ainhoa, beste dejada bat, ekarri Ierak, atzera oso atzera eta buruz gain. Hor bi dejada, mozketak hor ozta eman ditu, defentsa bikaina gutxiz Ierak, baina hor aukerakoa etorri zaionen oso aurren hartu du Ainhoak eta buruz gain pasadego Maite zabalduta zeolak. Bai, nik uste dut Ainhoa tanto honetan zondo ibilela, bere jokua indabela, hori dejadekin min asko iten dau. Jerak naiz eta defentsa hona auki bari, bigarren kuadroan Ainhoak pelotari hartago eta buruz gain pasau dio Ierei. Beste sake bat, Ainhoak atzera. Erantzun bikaina, Leirek. Arro atzeraka, ekarri Maitek, Ainhoak, aukera, dejada luze. Leirek, dejada hor da Iera, ekarri Ainhoak Zabaletik, luze azpitik. Arro Leirek atzeaka, Maitek beste atzeatuz. Tentsioaren nabarmentzea, azkenen antzematea, final badaola eta aurpegi gero serio daudela. Ba, azkena finala da, ikusten da tentsioa dagoela, final borrokatua esan dugu aurre ikusten dugula, eta hori oin, bueno, urdinak lehenengo tantua, nik uste dut hor Ainhoak ez dabela ondo asmatu, bera gunzaiola pelota eta oin ikusi beharko da pilota aldaketakin eta Iera sakera zela moldatzen dian. Bai, hori da ez, azkenien esan leiteke Ainhoak dauken bizitasun horrekin pelota bizi showe hartuko zutela eta urdinek berriz. Ia, aurreneko sakea pelota batekin ondie, oain beste duda batzukin dabiltze, ea beste pelota bat den. Bai, nik uste dut pilota motelagoa hartu dutela, Ierak eta Maitek. Ierak badakigu aurrean pelota bizakin mina eta bizitasuna ematen diola, baina bueno, Ainhoa aurrean bizitasuna ematen dio eta nik uste dut igual pelota motelagoa hartu duela eta honekin mina aldutela egin dejadekin eta. Ieraren sakea, ozta. Bote txarra indio eta ateratzen lanak, baina pasadu hiruko arrasto hori eta tantoa behintzet badu joa. Atzea Ierak.
berriz aukera hierak, atzea baztartuz, Leirek, erantzun, Maitek, zabalean Aita, boleaz erantzun Ainoak, atzea bizi-bizi Maitek, baztartu Leirek, atzea Maitek. Ainoak azpitik bizi-bizi, ikarri Maitek, Leirek. Azpitiken Maite prest da, erantzun atzeratuz. Baztartu Leirek, erantzun Maitek, beste aukera bat dejadaz Leirek, eta hor txosta bilatuz erantzun du hierak, baino bigarrengo botian izen da, eta hirugarren tantua gorrientzat. Bai, bueno, Leirek nik uste hor oso ondo asmatu abela, berak egiten daben jokaldia izaten da askotan, dejadako horre eskerparetan, eta nik uste txapa gainean oso ondo botatako izan dela, eta hiera bigarren botian eraman dau. Ez dugu aipatu, baina bi bikotea dituzte euren botileroak aulkian eserita, gorriek Leireren Aita, Galeano, eta urdinek berriz Maiteren anaia Patxi Ruiz de Larramendi. Eta hor bai azpitiken hor txapainien oso biziatea da, Maite naiz da hortzan, karagarrizko velozidadean zetorren pelota hoi, eta eskumuturrekin ustez jodula Maitek kolpia tiraioaren. Laugarrena gorrientzako, lauta bat momentu honetan markagailuan, eta Ainoa sakera. Azpitik sakia erantzun Maitek, aukera atzea baztartuz, ekarri Maitek. Hierak bikain atzeatuz pitlokata garra, eta tanto bigarrena urdinentzako, baingo hontan bai eskuan earki sartuta bikain atzeratuta baztartutako pelota, hor Leire ezkertilari izin da ere, ezin izan dukarri. Nik uste oso ondo atzatutako pelota, hierak esan dugu moan aurrean bizitasuna ematen dio, eta nik uste horre oso ondo asmatu abela, eskuan oso ondo sartu zaio pelota hori, eta eskerparetan itxatzea, eta Leirek ezin izan dago eraman, eta urdinagoin pelota berdinak egin segituko dabe, ikusi dabe pelota honekin min aldutela egin, eta ikusi gau. Bai, aurrien harrapatutakoen Ainoa badakigu, saketik hasita aurrien arrisku ondia daukela, baino hierak aurrien harrapatukoan hor azpitik ibiltzeunean asko asmatzeu askotan, eta horren bila ertengo ia igual. Bai, hori. Maitek atzea zabalduz, hor da Leirek erantzun, baztartuz gainea, karri arro Maitek, Ainoa sartukoa, atzea azpitik baztartuz, ekarri Maitek, Leirek, arro, Maitek azpitiken hor txapagainen, ekarri Ainoak, hierak luze azpitik, ekarri Leirek, beste dejada bat, arro erantzun Leirek, Ainoa sartukoa, atzea bizi zabalduz, bildu Maitek. Baztartu intzaio, baina ekarri Leirek arki, Maitek aukera, hor moztuta txokuen, earki erantzun Ainoak, beste dejada bat hierak, erantzun Ainoak, aukera ezkertzi errakin, Leire hortzan, zabaldu Maitek nahita luze, erantzun Ainoak, ordu aukera hierak, atzea bizi, boleaz erantzun Leirek, dejada baina hor da Leire, Maite aukera, azpitik hortxe, gaine hartu
bikain erantzun Leirek, defensa bikaine danak erantzuten nahi dena, dejada, eta hor ezker hormai heldu dio azkenen momentun, eta horietan bi pareta honena haine balio duten pilotakada horrek, tanto eman die gorriei. Bueno, ni uste urdinak tanto honetan hor atakean oso ondo asmatu dutela, gorriak defentsa ikaragarria erakutsi dutela, eta gero hor azkenengo momentuan Ainoak ni uste oso ondo asmatu dela dejada horrekin, eta tanto Ainoan eskutik. Txokoko dejada hoi, azkenien zuzenien txokoa junda diera, baina ezker hor maikututa hor kontrako eran atea da, eta hor bipareta bezala egin dako egiten txarrak izateie. Eta tanto eskuratu due, 5. gorrientzako, erantzun Maitek. Sake horri Leirek atzea. Maite luze. Iera sartukako jokuen, atzea. Bizi Maiteko, rasmaudu, eskubizkarri da txostain da, bikain moldo da Leire hor, azpitikan bizi, erantzun Leirek. Maitek aukera berrize, Ainoa sartukoa, dejada ez da iritsi horre, nik uste erantzutea baino gehiago, dejada itea junotean Ainoa, eta hor ikusiko dugu dejada txueitea jundala ustenik, eta txapapea juntzaio. Nik uste horre Maite eta Iera oso ondo ari asmatzen horre eskerpaetan bajatzen pelota, nik uste hor mine egiten dutela, eta horre Ainoak esan duzu mugan, nik uste dejada jundala egiten, baina hori, bera junjakola. Iera sakera. Azpitik bastatuz, erantzun eharki Leirek, berriz Iera atzeatuz launtzea, atzeatu bastartuz, atein da erantzun eharki Leirek, Maitek, luze. Bi atzelaiek gaidie hor, oain atzeatuz, arrisku ondila ikuste hor, bi aurrelaiek aurrien hartu ezkio, eta gainez pasatzen nahi die. Nik uste lau pilotaiak euren mailan oso ondo ari diala, bi atzelaiak pelotai astinduz, eta bi aurrelariak daukenean pelota bukatzeko ondo bukatzen, eta nik uste oingoz partio oso gora ari dela izaten, eta ikuslentzat ona. Leirek hor txokoa bazartu, ekarri Ierak, Ainoa atzeatuta dejada txokoa, txosta, eta hor beste tanto bat. Tanto eharra hoen ontan atzera etorrita dejada txapa gainean ozta oso ona, eta gaina txosta ere indionez, lan zailek jarri dizki hor Ierai. Eta 6. momentu hontan gorrientzako, 6 eta 3 momentu hontan. Jose Mari Galeno lokarri jero zen Ainoai. Eta sakerako prest Ainoa. Erantzun bikaina Maitek, atzea Ainoak. Leirek, luze. Maite sartukoa, zabalean aita, atzeatuz Ainoak, bildu beharki, Maitek berrize azpitiko, 3 ekarri Ainoak, Ierak aukera, moztu, bikain Leirek.
luze. Arro-barro Galeanok, eta hor bai, arro-barroek erantzun, zabalduz, Maitek barruan da, bildu Ainoak. Leirek atzeatu, Maitek erantzun beste hainbeste atzeatuz, arro-barro Leirek, Iera sartukoa, atzea. Ierak luze azpitik, ekarri Leirek. Maite. Zabalduz, hor da Leire eskubiz, bildu ondo. Txosta eraindio, ekarri Maitek. Atzea Leirek. Baztartuz. Earki Maitek, Ainoa sartukoa, zabalduz luze. Bikain, Ierak, jaitsi Leirek, atzea Ierak. Benetan, tanto piloteatu hau. Bai. Partiduan hasiera bakarri da, tentsilu eta dana juntauta gaur lanak izango dira hola bukaera iristea. Atzea bizso erantzun Leirek. Maitek, arro, luze. Ierak, ezkertziara, atzea. Dejada Ainoak, hor da Iera, zabalduz. Dejada, Ainoan eskutik eta hor txapa, etzun urruti, baino ona izan da, eta suerte dexentekin, beste tanto bat, Gorreien alde, tanto garrantzitsua. Alde batetik, partidun hasiera izan dare, tanto luzi izan dalako, eta bueno, bi tantotan jartzeko aukera zakelako Urdinek. Bai, tanto gogorazu esan duzu moduan Oiana, pelote haua, eta hor bukaeran ikustot Ainoak txapa gainean izan da justu, baina holan bota behar zan, eta tanto ona Ainoan eskutik. Nik uste lau pelotari bai erasuan da defentsan lan bikaina egiten nahi dela, ez? Erasun batzuk gaidien enbestiek defensa oso nahiak utziz, eta partidu bete-bete ikusten nahi geha. Azpitik oso motz, baina atera du Ainoak, Ernezion Ierak eta erantzun, dejada txokoa, hortzan Maite baino ez, asko sartu da hor paretan. Ikusiko zue, moztutako pelota hori, ikaragarri sartua, pareta eta ezin izan du Maitek ekarri. 8 eta 3, 5 tantuko aldia momentu hontan Gorreien alde, eta nik uste denbora eskatu duela bikote Urdinek. Bikote bakoitzei beren botelleroak aholkuak ematen, Gorriek esei gabe zutik, eta Urdinek berriz eseita Patxiri bere aholkuak entzuten. Beti ere kanpotik emandako aholkuek beste begi batzuk izatea eta ondo tortzea maidi. Bai, azkenean kanpotik ikusten duzuna oso importantea da, eureke botio lanetan ondo ikusten dabe kanpotik, eta gaina azkenean eurentza be ondo tortzen da eta aholkulanak oso ondo tortzen dira.
denboran ondoenen berrize sakera hor dihua Ainoa, boti erain lauan da luze, erantzun Maitek. Zabaldu indu Leirek, hor da Ainoa, luze erantzun Maitek arroa batzea. Maitek, luze aztetik. Era bizi-bizi hor txapainean, ekarri Leirek, beste luza jokaldi bat, zabaldu Ainoak erantzun. Hor da aukera Maitek, luze atzeaka etorri, ekarri Leirek, Ierak txokuan dejada, ekarri Ainoak, aukera Ierak, pipareta, hor da Leire, eta hor bai Bipareta azpitiken Leirek ikusi du jokaldi jaitea zekula eta zuzenian junda, baino nik uste pasa indula pelota zabaltxo eta gaina eskubiz jarri da, bere ez dago hankaz ondo jarri, pixkak kontra erantzeon, eta bueno, laugarren tantua urdinentzako, garantzitsua aspaldin tanto egin gabe zeuden, eta gorrien konfiantza hori ageriko zan, Ainoak tanto hilera egiten aizien, da bueno, oen gontan lortu du Ierak beria eta hause bertzuen aurre egiteko. Bai, tanto bertzuen pixkat partian berrio sartzeko, eta nik uste oso ondo jokatu dutela urdinak, jera horre aurrean asmatzen, eta bi pareta horrekin oso ondo asmatu dau, Leire hor zegoan, baina nik uste bote txikia egin deola bukaran, eta ezin izan da bera eraman. Lehen ez dugu esan, baina bikote gorreile lehen binakako txapelketan nagusien alkarrekin jokatu zuten oain 2 urte. Antzulan izan zen final hortan eta garaia izan ziren gainea. Bikote benetan sendo eta bikaina osatu zuten, da oain gontan ikusi da. Txapelketa oso nahinez ala eiteuela. Hor jokaldi bikainak eta defensa bikainak erakutsi due, eta oain gontan berriz peloteuen hor atzeaka, Ainoa sartukoa, atzea. Ainoa sartukoa, dejada txokoa, txostera inez ekarri Ierak, Leirek motzitxo geldiu zaio, dejada, erantzun Maite hortzan, beste dejada bat zabalera juntzaio hor Ainoai, ikusi du utxunia ezeola, bi urdinekako, baino zabalik juntzaio. Ba, nik uste oso defentsa hona urdinen aldetik, Maitek oso pilota zaila eraman dau, eta ero Ainoak nik uste ez da bela asmatu zabalean eta kanpora junjakola. Hortxe guantxe, beste pare bat tanto inditue urdinek, ikusteia hor botelleruan lana zerbaitetako izateala, eta bueno, ondo esandako danak inezkeo, hortxe izatea. Bai, ondo torgagu patxin esan da ben gauzak. Hortxe baztertuz Ierak sake motza, Leirek erantzun eta Maitek luze, aukera Ierak azpitiken erantzun Leirek, Maite ezkerrez Ainoa aukera, hor txokuan dejada, eraite bezatzea darten da, hortzan Maite, baino nik uste pixkat bildurrekin tira diola golpie, Ierare hortxetzun aurrien, eta azkenen momentun hor bilen tartea galditu da pelota hori eta ezin izan du ekarri. Gorrientzako tantua, 9. 9 eta 5 momentu hontan, Gorrien alde markagailua.
Sakera azpiazpetik bazartuz, erantzun ez, eta iritsiko sake hori txapagainera, horreneko sakea Ainoan eskutik, 10. tantua gorrientzako. Bai, oso sake hona Ainoan eskutik, bakigu Ainoa oso sakatzaia dela, eta hor nik uste spitik bizitasuna mandotela, eta eskerparetan asko itxatzi dela, eta Maitek esen izan da bela eraman. Beste sake bat luze, oso luze, baztartuz gainea, Maitek erantzun. Ainoak aukera, dejada, hor da hiera, erantzunek, zabaletik dejada Ainoak, eta hor efektuekin arrisko ondila dauke hor etortzenin Ainoa zabaletik txoko egiten duen dejada hortan, eta beste tanto bat lortu du. Bai, hor nik uste lehenengo Ainoa saketik oso ondo, gero Maitek oso horreztu nigo nahi dau, baina Ainoai eskumakin bikoaren gudan gelditu zaio, eta nik uste dejada hori efektuakin asko asmatua bela, eta horrari dala asmatzen. Hor da Ainoa sakera, sakea luze-luze, baztartuta, erantzun Maitek bikain, Leire sartukoa, atzea azpitik, beste erantzuna Maitek beste, atzea. Ira sartukoa, erantzuni Ainoak, aukera hierak, zabalduz, bizi-bizi, erantzun, eskubiz, bilduz, Leirek, txapagaina moztu hierak, erantzun Leirek, Leire hor erasuen ikusi denetan hierak horrek uste dugu erabat aurratuta Leire, eta hor defentsan lan bikaina egiten nahi da, eta oraingotan Maitek egindako hutse, 12. gorrientzako. Amabi eta bost, partiduko aldeik handiena momentu hontan. Gorrientzako alde hori, eta tanto hau garrantzitsua izangoa seuruna, hieran bipareta saiakera hori, hankan nik uste pixkat irrizatu intzaiola. Bai, nik uste pilotariak irriztau egiten diala pixka bat, notatzen da, jera ikusi goin pixka bat irriztau dela, eta nik uste berandu xamareldu dela, eta hor bipareta horrekin ez da bela asmatu. 13. tantoa gorrientzako, 13 eta bost momentu hontan, gorriek euren lana ondo inez baidie, eta urdinek hoxe joku bolaratxo hoxe tanto bukau ezin da ikusteie. Dejada Ainoan eskutik, erantzun ez, eta iritsi pelota hoi. Bai, nik uste hor Ainoa kortadekin oso, asko ari dala asmatzen, denak irtetzen jako, eta nik uste hor ari dala aldia markatzen Ainoa. Bai, moztuta ez dakit, hor Maitek eskatu dio ez, nik uste atzin geldiuta zen Maite, eta hierantzako ez dala pelota ona izan hoi ekartzeko. Beste tantu bat gorrientzako, 14 eta bost momentu hontan markagailuan. Eta esan behar da, jendea hurbildu dara frontoira jende asko ikustea, giro oso polite dago. Hemen ditugu trikitilarik momentu hontan frontoiko girua alaitzen. San Miguelak bertako festak die eta giro politia frontoian. Urdinek eskatutako beste etenaldi bat. Ni
uste beharrezkoa zuela etenaldi hau. Beste aholku batzuk, Patxin eskutik Urdinentzako eta Josemari eskutik Gorrientzako. Gorriek eta Urdinek bilek etenaldia bai, baina seirein gabe zutik daude. Bai, ikusten da tentsioa dagoela frontoian, horre lau pilotariak zutik eta ikusiko goen partidan laguten dan. Gorriak ere lana ondo ari egiten, Urdinak ere bai, baina nik uste hor azkeneko pauso bat faltagakuela Urdinei eta asmatzen duten orain. Bai, azeden jaten, tanto hiladatxo hoxe berriz partidun sartu eta hor konfiantza horrekin segitzeko. Sakea oso motza, erantzun Maitek, bazartu intzaio Ainoai, atzea, Maitek, erantzun, Leirek, aukera dejada hain du, erantzun, Irak, zabaldu nahi eta Leirek, erantzun Maitek, bai, barru onda, Zabalete zabalea jokaldia, Ainoak, erantzun Maitek, atzea Ainoak, iera hor da, beste dejada bat, hor da iera, eta hor txapak gainean ertza. Jodu 15. Gorrientzako dejada. Gile ona da Leire eta gaur behin baino gehiotan ikusi dugu dejada horrekin, pizkat behartzen bikote Urdin hori. Nik uste, Ainoa bai Leire dejadakin asko ari asmatzen, Leire be ez dakitzen barrena izango da, bigarren hirugarrena, baina asko ari asmatzen hor txapa gainean jarrita eta nik uste horre tanto asko ari sartzen. Luze Ainoak, erantzun Maitek bikain, Leire sartukoa, atzea. Leirek hor bazartu, erantzun Maitek arro, beste aukera bat Leirentzako, dejada eta hor bai beste dejada bikain bat. Asmatzen nahi da asko eide bertzen da guain gontan dejada bikaina, Leiren eskutik eta zuzeneko tantua. 16. Nik uste oso ondo botatakoa, Leirek hori askotan iten dau parte guztitan, eta nik uste gaur asko aiala asmatzen eta behartzen, eta bigote Urdinak tantoa behar dutela berrio partidan sartzeko eta pixkate partida holtzeko. Alkar animatzen nahi de bikote Urdine, bikote hau veterania handiko da eta bikote gorra bukaera arte borroka eiteuna eta askotan bukaera hobiek emateituenak hasiera baino eta gaur kontan saiakoia naizta oso alde handi jeuki behan partidu hau partidu hau behaena ekartzen saiakoi aukera atzea Ainoak erantzun Maitek, ordu aukera Maitek atzera, atzea Leirek. Airez, zabaldu Maitek, hor da dejada berriz beste dejada Maitek, erantzun biparetakin Ainoak, dejada zabalea Ierak, erantzun. Tikitakan hor da biltze atzea Leire Maitek, hor da Leirek irristatuz baino erantzun ona. Aukera Maitek hortxe ekarri du, aukera dejada Ainoak ekarri Maitek, tanto gorra benetan hau garrantzitsua, dejada beste dejada bat Leirek. Atzea Ainoak, Airez, sotamanoz erantzun Ierak, atzea Leirek. Maite gaina etorre zaio, zabaldu, aukera Ainoak berriz dejada horrekin, eta hor bai berriz asmau du. Asko da esmatzen hor Zabalet horretakon erabat aurreneko espaldima bigarren gune bikaina da eta hor tanto hilada handi jaiten nahi da txoko alde hortan Ainoa. Nik uste Ainoak eskumakin hartzen da den bakoitzeko min asko edala egiten, pelota bizi mugitzen eta dejadakin asko asmatzen. Eta nik uste hor ari dela asmatzen gehien bat eta Urdinek igual aldatu beharko dutela. Ze bestela Ainoak hor min asko egiten dau eta gero Leire atzean oso seguru ari da, bai eskuin bai esker.
eta nik uste dut gaur gorriak partio osona egiten eta urdinak ere bai, baina nik uste dut azkenengo pauso hori faltagakoela tantoa bukatzeko. Bai, esatea bikaina edila ez, tanto ontan ikusi da erasuen nola jardun dien, baina gorriek defensa bikaina erakutsiz, Leire pare bat aldiz atzea etorre eta irriste indare ikusi deu, baina jarri berriz pelota frontizien eta kaleikin gabe gaur benetan partido oso ona Leirek aidan aiten eta gero azkeneko momentun Ainhoa bukatzen nahi da eta bikote bezala asko aidea gaur jokatzen. Bai hori, Leire berez oso atzela segura da, bai eskuin bai esker bi esku ona dituana eta eskumakin be oso ondo defenditzen dago eta partio honetan ikusten ari da pelota danetara iara heltzen eta min asko dira egiten. Iparetakin Maitek dutxa eta hor bai nahi zuen zeo zeitia hor bolea zabalea jokuan nahastuz aurrena Bipareta horrekin eta gero bolea zabalea intentatu du, baina eskunetzaio sartu. 18 gorrientzako, 18 eta 5 momentu honetan markagailuan eta bikote urdine askotan ikuste ez deun bezala markagailua ibairu eta behintzet. Tanto bat inbarrauke, azkenien beste pelota bat hartu eta saiatu joku aldatzen. Hortako tanto egin berra dago. Beste dejada bat, Ainhoak, atzaierak. Zabaldu nahi eta Leirek, erantzun Ierak. Leire sartukoa, atzea. Maitek, arro. Atzea Leire. Tikitakan lau pelotariak, Zabalea Naita Maitek, aukera Zabaleti Zabalea Ainhoak, hor beste hainbeste Ierak eta erantzun boleaz Ainhoa, txokoa Maitek, ekarri Leirek, aukera Ierak, bizi atzea, hor tupustin da Leirek Maitekin, epaileak ontzat eman du, urdinen alde tantoa, behan kontra jondala nik ustet Leire zuzenien pelota ibeira zikoala eta epaileek ez du bueltaik eman, beraz, urdinentzako pelota aldaketa eta ia, aldaketa ikuste duen behaien joku hainez, partiduen berriz sartzen bikote urdine, ez die gaizkiai lau pelotaren nik ustet maila oso namaten nahi dela, baino tantuak alde batea eroitzen nahi dela. Bai, hori, esan dozu modan Zugoiana urdinak tantoa behar zuten berrio partidan sartzeko eta, tantoa ondo etorriko zaie berrio partidan sartzeko eta, oine pelota aldaketakin eta Ierazak ere ikusi du Leire errestuan zela moldatzen dan. Gaur ikusi dena, bikote gorriek gaina tanto hila da desentiekin aurretik joaztela, konfiantzaz bete dela, eta tanto hila da txo bat behar dutela pixkat urduritasun pizteko gorriengan. Iera, ezkertziarre zabaldu, aukera txokoa Ainhoak eta hor berriz defensa pasa berra eukidu. Zabaleti txukoako pelotakadoi Ainhoana berriz oso ona izan dalako eta hor ezker paleta ikututa hilda galdu zaio Iera eta ezin izan du jaso.
Bai, ni uste dut hor Ainoak eskumakin mina asko egiten, eta gero be dejada efektuakin asko egiten dabela, eta ni uste dut hor efektua handia eman diola, eta oso asko sartu dela, eta hierak izan zen dabela eraman. Beste sake bat, Ainoan eskutik, luze, hor da Maite zazpitarditik, ekarri, txapaina hor da, hierak. Erantzun. Maitek, Leiren pelotagadorri, bildu eskubiz Leirek. Nik uste hor hankak jarri ezin da biltze, pelotarik pixkat hankak irristatzen zaizkela eta ez dien nahi bikote gorrile. Hobeto da moldatzen, baina bikote urdine oso deseroso ikusten. Bai, ni uste fronteak asko irristatzen dabela, lau pilotaria ezin jarri ari dela, gorriak igual hobeto ari dela moldatzen, baina hori frontean nik uste pixkat irrista egiten dabela. Leirek erantzun, Maitek azpitikan atzea, Leiera sartuko alauntzea, luze, Ainoa beste atzeatu, zabaletik Maitek, bildu, ezkerrez, luze Ainoak, zabaldu hierak, dejada zabalete eta hor beste deja bat, aukera entorrezaio, zuzenian junda, hieron pelokataka da, hoi, jota Ainoak eta hor zulo handile zeon, Maitek zabaldu da, baino oso atzin zeon. Beste tanto bat, Ainoan eskutik. Eta 20garrena, gorrien alde, 26 markagailuan. Final handi ondatik txapela handik bi tantuta bikote gorrile. Partidu oso nainez eta konfiantza bete-beterik. Bai, nik uste dut gorriak hasieratik oso ondo sartu dela partiduan, Ainoa aurrian asmatzen, Leire atzean oso sendo, eta urdinak naiz eta ondo sartu, nik uste dut gorriak gehiago ari ala asmatzen, dena ari zai irtetzen, eta nik uste dut hortik juten ari dela partidua. Pipareta Ainoak eta ez zoi zabalea egi juntza jo, pipareta asko atea da, ona zen, baino hiera hortzean ondo ikusi gulako pipareta hoi, baino zabalegi juntza jo, beste tantotxo hori urdinentzako pelota aldaketa. Bai, dudatan ikusten dira urdinak ze pelota hartu, ez dakite zein egin jokatu, jera hor asean esan dutza Patxiri aber ze pelota hartu, gero Maitei, eta nik uste duda horretan ari dela ze pelota hartu. Baina, bueno, ja bat hartu dute, eta, bueno, aber pelota honekin behintzat min gehiago egiten duten. Bai, ez diote zuloik ikusten ez, eta oso sendo ikustea bikote gorrile eta bueno, behai eskun ondo sartzen zaien bat, eta tantoia da hoi falta da gordinen aldetik. Iera jokuan sartukoa, luze azpitik, erantzun pelota hau bajugo da ez, nik horra duztete askoz guainarteko bajuna esan diteke dela, Maitei motz galdu zaio, Ainoak aukera, beste dejada bat, txosta inez, eta 21garrena gorrilen txako, Ainoan beste tanto bat. Eta ointxe ere ikusi dugu ez, pelota aldaketa izan da, eta hor ikusi da hor tantuan ziar motzetxo geldu zaio, pelota bajugo da Maitei, eta gero eskura nahi bezala geldu zaio Ainoa, eta hor gaur nahi eran hor dejada horrekin mina hundi egiten nahi da. Azken sakea, Ainoa antzako, luze azpitik eskubitz erantzun dio Maitek, eskapada Leiren partetik, erantzun hierak, Leirek dejada baino arro, dejada bat hierak, eta txapara joan da azken dejada saiakera hoi hieran eskutik. 22garrena bikote gorriantzako garaipen argia. Eta
bikote gorria pozez. Euren lana bikaina izan da gaurko hontan eta urdina aldetik tanto itxek falta izan dira, bukatzea falta izan da. Nik uste dut azeran partio gorra espero zan, ze lau pilotariak oso ondo sartu dira, hori tanto gorrak izan dira, nik uste dut partia aurrera joan dela eta gorriak geroz eta gehiago asmatzen, haino aurrean tikitaka, dejadekin asko asmatzen eta leire atzean oso sendo eta zorionak leire eta hainoai eta animo hilera eta maitei. Aurtengo bigarren edizio hontako Udara CaixaBank honetako txapelduna jada baditugu, bikote gorria izan da. Ruiz de Infante eta Galeano izan dira aurtengo txapeldunak eta gaurko honetan joku ederrara ikusi dugu, emozioa falta izan du, baina partidu ona izan da bukatutako, tanto asko izan dira. Saketik hasita sakez Ruiz de Infantek bakarra izan du, dejadaz 7, moztuta 5, atzian 1, zabalean 2, galdutako 3, Galeanok dejadaz indako 2, eta Iturriagak 2 pareta zeindako 1, atzian beste 1, galdutako 2, eta Mujikak saketi dejadaz 1 eta galdutako beste 2. Nabarmen bukatutako tanto hilera haundia bikote gorriaren partetik eta eindako tantoak galdutako gutxi, baina emozio pixkatxo bat nahi genuen guk finala unti honetan eta hauxe izaten da bat finalak izaten duen askotan. Lau pilotariak behaien alduten dena eman dute frontoien eta sari banak eta ekingo diogu laizter eta jarraitu gurekin. Arratsaldeon. Aurrena zozketarekin hasiko gara. Kamisa baten zozketa. Eskolako ikasleen artean egingo da zozketa. Eta kamisetaren zenbakia da 19. 9. Emeretzi. Bitartean arrautzen zozketa egingo dugu. Larraz arrautzen eskutik zozketa urtebetez astero 12 arrautza eta saridun zenbakia 525. Larraz arrautzak huevos larrautzen zozketa 525. 525. Hemen da sariduna. Larraz arrautzen eskutik urtebetez, astero 12 arrautza, zorionak Maieren eskutik.
kamiseta zozketa 12, 1, 2. Hogeita bost, 2, 5. Hortxe atera Maieren eskutik A2 pilotaren kamiseta. Aio? Maieren eskutik A2en kamiseta jasoko du. Bitartean gerturatu daitezela gaurko pilotariak. Eta sari benaketan saria banatuko dituzten Kaixaren Ebroko zuzendari territoriala Jose Antonio Laoz eta Patxi Eugi pilotari ohia. Gerturatu daitezela Patxi Eugi eta Jose Antonio Laoz. Eta orain bai sari banaketari ekingo diogu. A2eko Natale eta Andrea ere gerturatu daitezela. Aurtengo Udara CaixaBank bigarrengo edizioko sari banaketari ekingo diogu. Lehenik eta behin azpi txapeldunak txalo batekin Iturriaga eta Mujika. A2 pilotaren eskutik Lakturaleren lotea emango die. Natale eta Andreak euren eskutik. Eta orain oroigarria Eugirin eskutik Iturriaga eta Mujikari, oroigarri bana Patxi eta Jose Antonioren eskutik. Txalo bero bat. Eta orain bai final handi hontako garaileak Ruiz de Infante eta Galeano. Natale eta Andrearen eskutik Lakturaleren lote bana. Eta Patxi eta Jose Antonio Laozen eskutik oroigarri bana emango die. Eta orain bai txapeldunei txapeldun izateko Jose Antonio Laozen eskutik Udara CaixaBanken bigarrengo edizioko txapeldunak Ruiz de Infante eta Galeano.
eskerrik asko hemen izateagatik, publiko bero honei, txalo bero bat pilotariei eta zuei. Eta amaiera emango diogu sari banaketa honi, eskerrik asko bagoitz eta datorren urtera arte. Bueno, hemen txien gara berriz ere zuekin, ikusentzuleak sari banaketa izan ondoren, ohiko elkarrizketak izango ditugu lako orain, jada sariak eskuetan eta buruan dituzela izango ditugu pelotariak. Eta nik uste gaur pozez egongo dela bikote gorria euren lan bikaina inez gaurko partidua garaipen garbiakin irabazi dutelako. Beraz, gaur orain elkarrizketak ohantxeak. Bueno, zorionan eskak, hasieratik bukaeraino nik uste partidu bikaina indezuela, bikote oso sendo bat osatuz, eta hasieratik bukaeraino zeuena oso ondo da, lanak azkenean txapela, etxea. Hori partido gogorra izen da, baina bueno, nik uste dute gogo ondixea sekula txapelketa on bat eta gero finala ondo bukatzia gaitxa, eta hori gogorra izen da partidua, hasieran bat ezbe kostau jakue tantuak eta itxia, eta gero, bueno, tarte bat behintzete indu eta horrekin pixkat lasaitxu, egiz esan bukaera arte nahiko nerviosa ibildi naiz, baina tarte horrekin lasaitxu eta posik ondo bukatu dulako. Bai, partidua ez, defentsan tokau zaizuenien lan oso nahin da, bai, leire zuraldetik partidu bikaina izan duzu, defentsan lana tokau zaizula, eta zu haino harrapo bala bukatu indezu gaur da alde hortatik pozik izango zea. Bai, oso pozik, uste dut, txapelketa boro bildu dugu, baina holan jokatuta be, naiz maitzan hori aurretik egon zurri bili ginen, maite taiera esperientzia handiko pelotariek dire, eta gure faioetatik hor bizi emon aldotzegu, eta egia da hor, mentalki, alegin dunaz alik eta gitzien faiatzen, harrapatzerakoan alegin du harri ezgetan, baina bat ez be minein, ez hainbeste ez harri zau, eta gero be uste dut gakoa be defensan, tokauakunean defendidu ondo indogule, leire kriston partidu indau, eta berak pelota tantoak indauz, eta holan jokatzea gozada bada. Bikote bezala asko indezue gaurko hontan, nik uste garaipen errexena esaleikela, lan asko inda hori bai, ez da errexa izan, baina emaitzaldetik, alde horrekin errexago beti aurpegiz. Bai, beti errezago ikusten duzu, baina beti, apurbete lasai mantenduz besoa, ez? Oso pozik nau leire txapela baterateagatik, binakakoagaz, hau ja, bigarrena dekogu, oso pikote sendoa osatzen dugu, gaur bai, hori adierazi dugu kantxan, eta oso gustora. Gozatu txapel horrekin eta hurrengo arte. Eskerrik asko.
Bueno, bikote, gaurko hontan nahi eta ezina izan dezue, batik bat partidu gorra izan da, ez dezue etxi, zeuen partidu ez dezue utzi, baino tantuak alde bat eroitzen ziren. Nik uste gaur bitxontxongi ibili gala beraien eskutan, biek partidu ondin du, atzetik Leirek ikaragarri eta Ainuak bai, nagusi izan diatzen daurren. Guk ez du asmatu ez diu momentu baten ekendu, eta oso aurretik ibili die eta erasoan, dago berriz defensa, baina erasoko aukera gutxikin. Bai, hori da, saiatu zeratenetan hor txokoaldien gaur Leirek asko defenditu du eta gaina min handia egin du ez, dejadakin bai Ainuak eta bai Leireke askotan mota ditu eta behartu askotan nintzaitue. Hoi da, oso ongi botatzen zuen ez, naiz eta jarrita egon defentsan eginen eta gero unek izaten dio, baina dena gainen ez, txapa gainen, txostare jotzen zuen, oso inkomodo ibili gau kantxan, saiatu ga, baina nik uste merezita ez, irazi dutela eta zoriontzea bestek ez dela gelditzen. Así es. Bai, gogotik saiatu zatez, bukaeran ikuste zen baite, nun handiken moitu nahi zenun pelota hori, zabaldu bat, baina azkenien bukatzea falta. Pues intentar, sí, queríamos todo y mover un poco, abrirles a la derecha, pero Leire, pues eso, llevaba izquierda, derecha, abajo y encima pues terminaba, ¿no? Ellas sí que le salían las dejaditas, nosotras tocábamos más pared, ellas han jugado mejor, han sabido aguantar y terminar y zorionak, no hay otra. Bueno, zuek bikote bezala bakigu ze mailatako zaten, zauzatik zaudete hemen, eta bueno, gaurko hontan naiz eta ez irabazi zorionak egindako txapelketagatik, eta bueno, beste bate arte gaurko. Eskerrik asko zoi. Bueno, Magi, gaurko final honek gaur eman berrekoak eman ditu, partidu gorra ikusi dugu, baina emozio falta hoxe izan du. Bai, hori, esan duzu moduan, aurre ikusten ginen final gogorra izango zela, bi bikote hon, eta ni uste dut partida zeran oso ondo hasiala Laurak, gero ni uste dut gorriak asko asmatu dutela, aurrean oso sendo ibilia eta Leira atzean pelota gehienak eraman ditu. Urdinak saiatu dira, baina nik uste dut zorionak eman bakarrik Leire eta Ainoai, eta animo Jera eta Maite, eta behintzat jende asko hurbildu da, nik uste dut zaleak asko disfrutatu dutela eta guk ere bai. Bueno, gaurkoz hau, Udara Kaixobanken bukaera bigarrengo edizio honetan, baina Udarako beste txapelketa bat badugu oraindikan bukatzeko. Igandean izango da Ligaxkako azken partida Urrozen, eta datorren astean jada igandean zuzenean izango dugu plazaz plazako 5. edizioko final handi hori, jada bikoteak erabakita daude, Iera Iturriaga izango da berriz ere finalean Galean horrekin batera, eta aurka berriz Magi, zu Arrastiarekin batera, beste partidu gogor bat espero da. Zu oso Arrastea, baina Mendiburu da, ane... Barkau, Mendiburu. Anegin bai, final be oso zaila, espero da, gainera plazan jokatzen dugu, plaza bakizu bere ezaguarra dituala, baina, importantea da disfrutatza jungo zela, partio poli bat itea, eta, behintzat ea disfrutatzen dute zaleak eta partio nahi ten dugun. Gaurkoz aurrena egun nahi bukaera emateko gaurko Udara Kaixobanko honi geure aldetik, hemen izango dugun ospakizunakin, eta final, plazaz plazako final horren zai gelditzea Donamarin, arratsaldeko 6:00 izango dugu, zuzenean, beste final handi bat, eta zuek gustu baduzue. Ikusentzuleok, hantxe izango gara bertatik bertara Donamarin, eta bestela berriz, beti bezala YouTubeko kanaletik zuzenean hemen izango dituzue. Beraz, datorren igandera arte, atxalde hona izan. Txalde hon.